Baina, Marimotots, zertan zabiltza? Erle motos naiz larga bista. Biurria. Biurriak bai, baina langileak ere badira, gure erleak. Aizu, mota askotako erleak aldaude. Hala da, Euskal Herrian bertakoa erle beltza dugu. Familia handietan bizi dira erreginaren inguruan. Aizu, eta nola egiten dute eztia? Loren, nektarrarekin, horrela, eztia azukretsu eta goxo-goxoa egiten dute. Zu bai goxo zalea bai! Oso politak dira baita ere. Horiak eta beltzak marradun pijama jantzita balute bezala. Kontxoli de Montri, lagunok, bidali guzue zuen marrazkia. Bai, gure webgunera bidali zuen marrazki polit-politak. Pijamakin, pijamari gabe, txandalakin, biboterekin, mototxa jantzita. Irrienlagunak.com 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 Irrienlagunak.com